Gaurko gaiak beldurra ematen dio bati baino gehiagori. Zer ote da? Errenta aitorpena. Ea lortzen dudan beldurrori pizka bat arintzea. Zer den esanez hasiko naiz. Izenak pista batzuk ematen ditu. Aitorpena da, ogasunari esan behar diogulako urte natural batean zehar zenbat diru jaso dugun. Dela, lan etekinaren bidez, dela bestelako sarrera batzuen ondorioz. Zerga araudiak ezarritako mugak gainditzen dituzten errentak lortu dituzten pertsona fisiko guztiek aurkeztu behar dute. Besteren konturako langileek, autonomoek eta pentsiodunek. Hala ere, badaude salbuespen batzuk, eta horregaitik hauxe da lehenengo aholkua. Egiaztatu. Ezer baino lehen, ea aitorpena egin behar duzun edo ez. Egiaztatu. Zergaitik, errenta aitorpena ez aurkesteak ondorioak dituelako. Zerga ikuskapen bat egiteko motiboa izan daiteke, eta izunak ere jaso ditzakezu. Beste kontu garrantzitsu bat. Errenta aitorpena Hego Euskal Herrian nork bere foru ogasunean egin behar du. Araban, Gipuzkoan, Bizkaian edo Nafarroan. Eta haietako bakoitzak bere zitasunak ditu. Horregaitik joko dut ezaugarri orokorretara. Hasteko, banaka edo familia gisa egin daiteke. Bi kasuetan urtean zehar irabazitako errenten aurkezpen edo azalpen formala da egin behar dena. Baz gaitezen galdera zehatzak erantzuten. Lehenengoa, zer nolako datuak edo dokumentuak gehitu behar ditugu? Errenta aitorpena aurkezteko, zergadunak zerga urtean izandako diru sarrerak eta gastuak egiaztatzen dituen dokumentazio guztia eduki behar du. Agiri horien artean daude nominak, fakturak, ordainagiriak eta diru sarrerak eta gastuak egiaztatzen dituen beste edozein dokumentu. Horrekin guztiarekin ogasunak kalkulatuko du ordaindu beharreko pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga zenbatekoa den eta alderatuko du dagoeneko urtean zehar ordaindu duzunarekin. Horren arabera, diru gehiago ordaintzea edo dirua bueltan jasotzea egokituko zaizu. Eta gogoratu, PFZ-aren gaineko bideoat egin genuela dagoeneko, ikusi gehiago jakin nahi baduzu. Eta beste galdera bat, nola aurkeztu behar da errenta aitorpena? Zorteduna bazara, autolikidazio proposamena jaso dezakezu. Gipuzkoako foru ogasunak adibidez, eskura duen informazioa baliatzen du proposamen automatiko bat bidaltzeko. Jasotakoarekin, ados bazaude telematikoki onar dezakezu, edo aldaketa txikiak egin. Horrela bada, ez duzu bestelako agiririk aurkeztu beharko. Eta horrela ez bada, aurrez aipatu ditugun dokumentuak aurkeztu beharko dituzu, dela telematikoki zure ogasunaren webgunearen bidez, dela bulegoetan aurrez aurre. Eta azkenekoa, noiz aurkeztu behar da? Ogasun bakoitzak zehazten du epea, baina oro har apirietik ekainera bitartean izaten da aukera. Urtea amaitu ostean egiten da beti. Hau da, 2023ko errenta aitorpena adibidez 2024ko udaberrian aurkeztu beharko duzu. Nahikoa gaurkoz, ekonomia ulertzeko gako gehiago nahi badituzu, badakizu, arpidetu. Agur, urrengora arte!